Zer moduz modatzen zarete, horrela primeran, baina erabiltzen duzue lagunekin, ikasgelan, gutxi... A ber, nire herrian, nire lagunekin, bai, han herrian denek hitz egiten dugu euskaraz. Gero ameko lagunekin eskolakoak beste batzuetakoak, ez, bakarrik erderaz hitz egiten dugu. Eta nire gurasuekin, nire aitarekin beti hitz egiten dute euskeraz, eta nire amarekin batzuetan, ez gehienetan, baina... Zein herritako zara, Peio? Ni, naiz amekoa, baina aita mungikoa. Mungikoa. Ni nire gurasoekin oso gutxitan hitz egiten dute euskaraz, eta nire ustez ume gehienak bakarrik hitz egiten dute euskaraz ikastetxean daudenean. Eta gero ja jolastokira edo topagune batera joaten direnean erderaz hitz egiten dute. Eta zure gurasoek jakin badakite, Laia? Bai. Badakite baino gazteleraz egiten dute. Bai. Begira nerea, zuri segituan galdetuko dizute, baina euskararen erabileran euskal hiztunen ehunekorik handiena 16 eta 24 urte bitarteko gazteen artean dago, halaxe jaso du 7. inkesta soziolinguistikoak irati. Bai, zehazki euskal hiztunen 74,5 dira adintarte horretakoak, baina biztanleria osoa kontuan hartuta zenbakiak ez dirain positiboak. Gipuzkoan adibidez ikusiko duzu biztanleriaren erdiak, baina pixka baita gehiagok badaki euskaraz, Bizkaian 30% bueltan dira, Araban 22,6, azken bi horietan soilik gaztereraz hitz egin dituen ehunekoa oso handia da, erdiak baino gehiagok. Nafarroaren kasuan, are okerrago, euskal hiztunak 14,1 dira. Eta beste ohartarazpen bat egin dute, egungo erabilera bakarrik ez, bilakaera ere, kezkagarria da, 30 urtean euskaraz hitz egiten eraztazun gehiago dutenen ehunekoak 7 puntu egin baitu bera. Bueno, hortxe datuak ere eskintzuk diren, 10:28. Nerea, ze harreman daukazuzuk euskararekin? Nire ama izan zen irakaslea Euskarako irakaslea, bai, ezta? euskarazko irakaslea, eta proba bat badut, ala antzekoa euskaraz hitz egiten dugu. Eta bestela? Ez. Euskara irakaslea eta gazteleraz etxean. Bai, baina ezke gero nire aita ez daki. Eta guk ez dugu epairik egingo, hizkuntza ohiturei buruz ari garelako. Arnasgunez ere hitz egin behar dugu, egoera soziolinguistikoaren arabera asko aldatzen delako, egunerokoan euskaraz naturalki bizi diren herriak horiek dira arnasguneak, eta horien lana ezinbestekoa da, Euskal Herri euskaldunako bat lortzeko eta udalerri horiei aitortza egitea da helburu nagusia. Gara proiektuak, UEMak, Jaurlaritzak eta Nafar gobernuak martxan jarritakoa eta bizirik dagoena. Bueno, Roman Artano Izeta Urola ikastolako zuzendaria da, hortxe ikusten dugu, Sana eta Amets ikasleekin batera. Egunon, Irukote? Egunon, bai, egunon. Zein ez daugarri dituzuen ikastetxeak, ze dimentsiotako da, alderak eta egitearren esate baterako hemen Lasaileko, Bilboko ikastetxeko ikasleak dauzkago? Bueno, ni Lasaileko daturik ez daukat, baina gurearenak bai, nahiko ikastola publikoa handi da, ez dakit Arnasgunetan dagoen handiena izango den, baina 740 bat ikasle badauzkagu, 12 urtetik 18 bitartean, 2 eren azpeitiarrak eta gero beste eren bat inguruko herritakoa, hasi Zestua, Errezil, Beizama, Urrestila, Sanaen, Nuarbeharra da, denetik pixkat. Zuek, Roman, beste erronketako bat ere badaukazu, ezta? Itanoa leku askotan ez delako mantentzen, zuek egunerokotasunean da normaltasunez, eta belaunaldi mantentzen den hizkuntza ohitura bat ere bada? Esan jok, ze galdo diaken. Bai, bueno, nik lehen galdeuzio, zuka oika imerden, ze guk egunero beti ikaite dut, eta zuka itea beti arraro. Josus, ikaitzitaren jonda blokeatuta geratu naiz. Nire ere kosta egiten zaiak, baina saiatzen hau pixkanaka, amasarra izan da, baina komeriak... Nahi badek iten, goi orduan? Bai, mira, blokeatuta geratu eta izerretzen hasi naiz, Roman, ohitura falta izango da. Bueno, Arnasetik lehiaketan ere, aurkeztutako bideoetan ere, erabili omen da, ez da, Ika? Sana. Barkau, ze esan diazu? Bai, Arnasetik lehiaketan
aurkeztutako bideoetan ere erabili dela, ez da, Ika? Bai, azkenin hola hitz egite du hemen. Proiektu oso politxe izan da, azkenin ditu grupo batzuk, eta atea geha jendekin hitz egiten, eta hemen azpeitin danak hola hitz egite du. Eta bueno, hori. Oso... Sanae, zuek kontziente zarete, Euskal Herri osoan, Euskararen inguruan ez dagoela sentsibilitate edo sentimendu bera? Bai, gu behintzet, hemen euskaraz hitz egite dugu. Ni behintzet jute naizenin adibidez Donostira, ondik Gipuzkoan gaude, hor jendia ez du hitz egiten. Ni jute naizenin gauza bat erostea euskaraz ez du hitz egiten, beti gazteleraz. Nire azkenin gazteleraz hitz egiten, baina bestela lagun hartin, kastolan, irakaslekin, hauekin euskaraz. Eta inguru hortan, Roman, entzute aldean nahi baino gaztelera gehiago? Bai, gu arnazgune batean gaude, Azpeitian, da gure ikasleak guztia dira arnazgunetakoa, baina arnazguneak auspua berotzen ezote, hasita ezote dauden pentsatzen jarrita gaude. Adibidez, gure ikastola publikoa handi hontan, gazteleraz inoiz etzen entzuten, eta orain oso bazterrekoa baldin bada ere, tarteka ikasleren batzuk entzuten dira gazteleraz. Orduan, erronka asko dauzkagu. Bereziki, nik uste dut, arnazguneak zaindu beharra daukagula. Nekez lortuko dugu euskara osasuntsu bat, erdarekiko morrontzan ez dauden leku bakarrak, arnazguneak ez baditugu zaintzen. Azkenean, euskara hizkuntza gutxitu izatetik normalizatu da, egoera normalizatu batetara pasako baldin bada, behar da, neurri asko behar dira, baina nik uste aurrena arnazgunea zaindu behar direla. Hirukote, Roman, Sana eta Amets, eskerrik asko tarte bat egiteagatik eutsi horri, eta ikusi horren kilometro gutxian ere, zein errealitate desberdina dauzkagun. Eskerrik asko, Hirukote. Bai, zuen. Ara hemen zer daukadan, korapilatu, karta jolasa, hitzak, izkiak eta irudiak pilatu eta irudimena lantzeko jolasa da.